Musika zergatik ez ditu? Edo noiztik musika? Nik uste dut txiki-txikitatik. Azkenian beratarra naiz, beran ohitura handia dago musikarako. Eta, bueno, txiki-txikitatik ohitura genuen musika eskolan, apuntatzen ginen musika eskolan kuadrillan. Orduan, bai, txikitan hasi nintzen musika ikasten, akordeoiakin, gero gauzatek ekarri zuen bertzia, pianoa, tromboia... Elizako koruan abesten zenuen? Ez, naiz haunitzarik jo niola korotan, ez Elizan ez bertzelakotan. Banaka. Baina, egia da, ona etorri diren musikari beratar guztiek aipatu dutela berako musika eskola. Osea, izan, txalo bero bat, mesedez, lehen abizi, berako musika eskola bezat. Bera leku txikia delako, baina, segulako musikari arrobia atera delako. Izanletan musikari proportzioa da, harrigarria. Bai. Bueno, nik uste dut erraztasunak egon direla baitare, bueno, ensaiatzeko lokalak eta utzi izan ditu udalak, eta garai batean aduana zena, bai, talde haunitzek ensaiatu izan dute. Iritsi zaraia, zure lehendabiziko bakarkako diskoak kaleratzera. Haize gorri batek, bakarkako lehendabizikoa, lehendabiziko egiten diren gauza guztiek ematen maitute alako urduritasun bat edo. Nola bizitzan duzu hau? Hombre, bai, errespetu, beldur puntu batekin baita ere. Azkenean erranduzuna, ez daramazkit urteak musika mundun, baino beti bertze batzuen proiektuei ahotsa jartzen, eta inoiz nik eramin gabe, ez dakit hor batuta hori edo, ez? Orduan, bueno, gauza unitz dire, sortze prozesu guzia, baino gero diskoa grabatzerako garaian ere, gauza unitz kontutan hartu beharrekoak orain arte nitunak ezautzen, eta bueno, baina aldi beran ilusio handiakin, ez? Ilusio gehiagorekin. Ja, ukitu ere egin liteke, zure diskoa, hartu liteke, eskutan, badauka honek karga bat, disko bat da. Usaindu ere egin liteke, eta ikusi eta entzun ere bai. Durangoko azokan ere izango da diskoa? Bai. Izango da. Bai. Haize gorri batek. Ez dituztuk esan duzu, gustatzen zaizula musika beltza, hori da musika beltza? Bueno, nik uste dut badula disko guztiak badu beltzetikan ukitua bai. Hala ere, urte batzuk badira jazuk emanaldiak eta eskaintzen dituzula, baina lehen da biziko zure bakarkako diskoa orain. Zergatik iritsi da orain? Bueno, gila da, urtia daramazki dela hau prestatzen, Nik uste dut diskontan dauden kantak, lehendabiziko kanta sortuko nola 27 urtekin, orain 32 gotxut segidun. Orduan, bueno, urte batzuk kostatu zaite, hau prestatzea, baina, bueno, hori lehen erraten nuna, ez? Urtetan aritu naiz musika mundun, eta beti bili naiz hor, baina, ez dakit, nungo guaia zehoze propioa itekoa, eta demora behar da horretarako. Hori da. Por cierto, Virginia, lehen da biziko kantua daia. Asko umelak, aurrenekoa. Lehenengoa. Horrekin zabaltzen da esperientzia, nola baita. Claro, tartean esan duzu musika munduan aritu zarela, bestelako proiektu batzuekin ere bai. Dama beltzak izenekoarekin esaterako, Mikel Sánchez gitar jolearekin batera, eta gutxi asko, hauxe da elkarrekin egiten duten. Something told me it was over. When I saw you, I had talking. Oh, baby, baby. Hortxe. Zeri buruz aritzen zarete, Bai, dama beltzak da, bortz emakumeri egin nahi izan diegun errekonozimendua, bortz emakume beltzi, artista handiei, eta aritzen gara pixkoat euren inguruan. Ez bakarrekan euren kantak eginez, baizik eta euren bizitzare bai kontatzen dugu, orduan uztartzen ditugu azalpenak eta bai, Leirekanok egindako testu batzuekin. Entzun dugu, Mikelek berak ere nola jotzen duen gitarra. Bai. Ez dakiguna da Mikel bera mutil simpatikoa ote den edo ez. Oso. Bai? Bideo bat bidali du. Zuneska... Bueno, bideo sorpresa bidali du. Zuneska jatorra eta simpatika zara? Bai. Ja bideo bilakatu dena. Bai. Ja ez da bideo sorpresa. Pentsatu egin beharko zenuke hori, Virginia. Eta jatorra baldin bazara,
Bai, guk ez ditzuei sorpresa emango diogu bideoarekin. Jarri, Ez que sorpresa zan, eta gustatu zaio berari esatea. jarri bideo. Ja, ezin. Jarri, Mikel. Ja, pastitxo eta konpainia. Hau ikusten duzun orduko, ja, diskoa esku artean izango duzu. Zongi, egin duzun lan guztia eta gero, baina disfrutatzea tokatzen zaizu. Ja, kriston lana, joe. Pues, zen izu erratia. Placer handia izan dela zurekin lanean ibiltzia, bai diskan, bai bertze proiektutan ere. Eta gutxi gehiago. Egonen gara, bale? Ero arte, txua. Gusten, ez ditzu! Gustatu zaizu sorpresa! Kriston meritu da du, zeren ez zaio bat ere gustatzen. Oso lasai aritu da. Berrondo aritu. Oso lasai. Hartu du demoratxo bat, Eta bideo musikan grabatzeko. eta abila, baina solasean ez zaio bat ere gustatzen. Orain,